Ya se ha perdido aquella imagen del científico como tipo Frankenstein. Yo creo que la gente de la calle no es que crea, es que hay estudios de encuestas así, aprecia y respeta la ciencia. Por eso los científicos tenemos que explicar a la gente qué hacemos, por qué hacemos lo que hacemos y para qué sirve lo que hacemos, en la medida que podamos. Antonio Agirrezabala naiz, Bergan. Bai, nik uste oso garrantzitsua dela zientzia gizarteari helaraztea alde batetik zor diegulako. Kontuan eduki behar da, lortzen ditugun emaitza gehienak, diru publikoari esker lortzen ditugunak. Bestetik, uste dut zientziak laguntzen duela gizarte kritiko bat sortzen, eta alde horretatik uste dut oso importantea dela hori gizarteak interes hori garatzea ikerketarekiko eta zientziarekiko egiten diren aurrerapenekiko. Herritarren, nolabait, erantzukizuna da ez bakarrik zientziaz, gauza guztiez, ahalik eta gehien jakitea. Esan nahi dut, nik hemen ere uste dut ez dugula gehiagin bereizitea, ez? Osea, alde batetik zientzia eta alde batetik beste guztia, ez. Osea, ezagutza dena da, importantea dena jendearentzako, ezagutza osoa. Eta horren nuke bereizketarik egingo. Eta ezagutzaren parte bat, zientzia da. Kulturaren parte bat, zientzia da. Galderak mailan jartzen. Gainerako guztiekiko lotura du. Eta denboran oso urruti dago. Ahora es nuestro momento. Mezu zientifikoak dira nonbait astiro eman behar direnak eta astia behar direnak jaso ahal izateko, ulertu ahal izateko, eta bestaldetik sakonak. Hau da, denbora puskat gehiago behar da WhatsApp ero tweet bat ero txio bat baino emateko. Horrela materialetan gertatzen ziren aldaketak. Ikusten dut, hurrengo urteko erronka diela pertsonak, pertsonen gaitasuna. Lehen esan dudan bezala, pertsonaga sormena eta sortzeko gaitasuna daukunok. Orduan, hori da gure baliorantzia. Orduan, arlo teknikoa eta ni Lamizeketako zentro baten nago garrantzi asko dauka, baina zeharkako gaitasuna baita autonomia, iniziatiba, taldean lan egin, arazoen aurre. La visión que tiene el ciudadano de la ciencia es cada vez algo más normal, algo más cotidiano, algo más cercano, y los museos de la ciencia han influido mucho, están influyendo mucho, ¿no? No solamente a crear vocaciones científicas, sino a hacer que eso sea
la manera natural de aproximarse a los problemas.